Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimili kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Bi, hiru, 23. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak, atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean, tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txalea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo aforiko. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Haua bizi-bizi prest belarriak, eskuz esku helmurik lertu ez darriak, argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen txarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimili kilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herri
Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honak gu euskaldunak, euskararen lagunak atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, koko-kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, koko-kokoriko, algara batean edo aforiko. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Haua bizi-bizi prest nibegarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak, argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, koko-kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, koko-kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri
mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira. Kukulu musu, kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira. Kukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Ahoa bizi-bizi prest libergarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak. Argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira. Kukulu musu, kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira. Kukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika. Bi, hiru, hogeita hiru. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, bagara. Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika, plazara. Arro herri honak gu euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira. Kukulu musu,
arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Plazara. Arro herri honak gu euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokokoriko, algara batean edo aforiko. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Plazara. Haua bizi-bizi prest libergarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak. Argazki bat ipini, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, kokokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz mingaina, mintzairaz mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu artekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bueno, arratsaldeon danori, eta ongi etorri korrika virtualien 2024ko ediziora. AEKak eta Gamerauntziak bat egin dugu, ez? Beste behin, 23. korrika honen beroketi eitzeko. Ze, bueno, jakingo duzu moduen, korrika euskararen alde bi urtero eitzen dan lasterketie da. Lekukoa kilometro pasata, Euskal Herri osoa zeharkatuz, ezta? Gaurkoan Euskal Herrize zeharkatuko dugu, baina beste modu batera. Online egingo dugu, jastakitzi 3. edo 4. biderra dan. Zehazki, Minecraften Euskal Bideojoko Zalien komunitateagaz batera auzolanien sortu dugun Euskal Herrize da zeharkatuko dugun eta ikusiko dugune.
Hostien gure asmoa da jentia badagoen bentset minijokutan ibiltzia, Minecrafteko trebezi eta indargune desberrizek neurtzeko, baina hori bukatzerakoan ikusko dugu. Ze momentu zabeni, gara apur bete arazoakaz, hau aipatu behar dugu, kasualidades, zerbitzariz eroriein da, orduen sartzeko beste bide bat biharri zen dugu, hortik komentu dugu lez, dauela IPL bide bat, sartu nizkero gure Telegramen edo Discord zerbitzaritzetan ikusko dozue, IPL bide hori Minecraften sartzeko. Orduan, helburue, korrika virtualan helburu hau, korrika nagusi zen hildo beretik doa. Euskaldunek euskararekiko sentitzen duten edo dugun arrotasune, basarien naiz bideojokuetan erakutsi nahi dugu. Eta horretarako, Euskal Herri Digitala hau zarkatuko dugu, euskaraz jokatu nahi dugule aldarrikatzeko, ez da? Izen be, gamerauntziaren sedie euskara eta bideojokoak ustartzea dala gogoratu nahi dugu. Oin 10 urte abiatu genuen gure elkartie, eta horretutik ona, denetariko ekimenak antolatu ditugu, horren beste maite dugun saletasun honetan, gure hizkuntzien presentzizea aragotzeko asmoarekin. Eta Minecraft adibidez, korrika virtuala hitzek moduko ekitaldi bat antolatzeko aproposa dela esan behar da, baina guztiz euskaratute dauela nabarmendu behar dugu, ikusten badozuen joku zuzenekoan irudizek, joku ebera, interfaza, txata eta bestelakoak, euskeraz topiko dugu. Orduen, adibide bat baino ez da, ze gure mintzairan joka aldogu zen jokuek gaur egun 152 dire, horrek Gamerauntziaren webguneko euskarazko bideojokuen zerrendan tope aldozu ez. Egize da, zifra hoazten doala, ize jabetero, ize batzutan astero eta dana, joku barriren bat edo beste gehitzen dugu gure zerrendara. Orduen, parte hartu gure badozuen ez, aipatu dugune. Gure zaletasun hau, gure hizkuntzan gozatzeko, disfrutetako bide barrizek bilatzen edo alegin barrizek eitzen, Gamerauntzia komunidadi ediko zuen horretarako. Horren aipatu behar da, euskaratute dauzen joku honek bideojoko zale naiz garatzaile euskalduneri esker deko guzela, ze ikaragarrizko lana hitzen dabe aman komunin dekogun sede hau lortzeko. Eta hasikerako aurkezpetxu sarreratxu hau monda, ni Landerrun zuetanaz, Gamerauntxoko kidea, eta nigaz dauz Aritxo Diriozola eta Damian Madenabeitia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon danoi. Hemen gabizez, bentsete lehenengo oztopo horre gainditzute, da prestetan. Hori da, zapatia jantzitza eta korrika egiteko prest. Ardana perfecto ateratzen da ez da Gameraunziako korrika saio bat. Beti da zerbait, eta nik uste xarmare pixat emate jola, ez? Beti azkenengo momentuko zilipurdika ibili behar horrek. Baina, lortu dugu ondo jartza guztia eta korrika egiteko prest. Hori da. Ez dakigu, bertokoak pres badauzen, taldetxu majoa jatorra osatu dugu hemen, da dano gabiz kilometroak aurreratzeko eta lekukoa eruteko prest ez da, ze berton bebadeko guz, nire ikuspuntutik ikusten duzu, ikurrinatxue, baina, lekukoa prest dekogu betiko moduen, ez dakituntzen momentuen nogetekon edo ikusteko moduen dauen, baina, ikusko dugu, bilbidie azten dugu nien. Gero beste sorpresatxo bat edo beste badeko bai. Segun aipatu dugun, Euskal Herriko mapie da hau, hainbat urtez osatzen eta hobetzen jarraitzu dugun mapie. Aurten be hausolanin ibili gara, apurok izan txukuntzeko, bilbidie presteta ez. Ze, klaro, jakingo duzu moduen korrikako... Lander, barkatu moztea, Bai. Momentu txatez, txatean idazteigu Leire Aranak aldetuz bere semeak sartzen nahi dugula, baina ez dula asmatzen, eta instrukziori baldaukan. Eta ez dakit, agian pantailan erakutsi dezakezu nola egin behar duen pausoak, agian jarraitu dezakete eta lortu zerbitzarian sartzea. Bai, hori zingo da proposena, segurunik, ezta? Minecrafteko menu nagusitxik, besteri barik, multijokalarian sakatxi izango zen, gero hemen hiri agartzea datez, bertan dekotela zerbitzarize, baina hori untzen momentuen ez da zuzena, oin IP elbide edo zenbaki batetik sartu berko gara, horretarako konexio zuzenan sakatu, eta elbide hau sartzi izango zen, bai? Berton irudizen deko zuen azaziko dana esaten zen nahiko zenbaki luzie da, baina, bertako zenbaki honek idatxitxe eta batu zerbitzarira sakatute, bertan egongo zinien, dana ondo badoan, espero dugule baietz.
eta holan parte hartzeko aukera horrekiko dugu bai. Orduen beste segundo batzu ez itxiko telebidetxu hau, eta aurrera goaz, bale? Bestela hori, esan dugune, gure Telegram taldien, Gamer Hauntxen Telegram taldien, sare sozialatan, Discorden, bertan YouTubeko chatean laguntzen ere dabiz. idatzi dut. Hori da, YouTubeko chatien bedau. Orduen bertotik be laguntzi iberua dozuen, edo besterik barik, ez? Giroa gazko osatu, badeko gu sortaldetxu batzuk berbetan, izketan, eta, bueno, berotzen korrika honetarako, ez da? Orduen, Hori bueno, da. barriro goaz barrurea. Hori da, gogoakin ja. Ez da zia, bere soin ordu erdi hasi berginen, tamen gabiz bueltaka, baina, bueno, lasterraziko gara, ja faltean jenti sartzen badoan, gure akatz barri honegaitzik, penia dela, ze justo oin ordu laur den dana perfecto ibili daku, baina momentu baten, zerbitzariz erori egin da, eta hemen gabiz oin, beste bidiek asmatzen. Bai, eta penia be bai, hori ez, zabalkuntza egon da, baina pixka da azkenengo orduan, eta hori, ez da desaten, zaila izaten da, eta oso fetxa gogorrak edo gotxarrak izaten da, azkenean asko dago antolatzeko, baina hori lehenago lortzen baginoan, hemen makinatxo bat jende elkartzea, ez, dokogun jendia, dana konfiantzazko jendia, eta ezagunak, eta askotan ibiltzen dana, hemen saltzan eta hola, baina, hori, danetarik elkartu eta makinatxoa jendekin egitea korrikalditxoa politxa izango zen. Hori da. Bai, azkenean hemen beti ikuguz hobetzeko kontuek ez, eta dagiz izan aproposetzen da, komunidadien edo parte hartzaien iritsi jakitzie, zer hobetu behar dugun, zelan leiken urrengo baten, orduan hori dana bezkartzen dugu, eta bueno, betiko moduen gugaz harremantan jarri, eta bota zuen iritsizek. Jamen, azteko gogoak azdabiz, baina ikusten duzuen moduen, pertsonak, badau baten bat konektatzen saetxeko asmoagaz, ez komentu dugu moduen. Igual 5 minutu itxarongo dugu, eta... Hori da. Ze azken fina pena bada galtzea lasterketa. Bai, ipatzeko, ez? 23. korrika nagusi honek, martxoaren 14-ko 24 Irundik Baionara jungo da. Aurtengo leloa ezagutuko duzu moduen arro herri da. Euskal komunitatiek euskararekiko sentitzen dabeen arrotasunaren, ez? Adierazle eta erakusle. Eta, ibilbidea aipatu dugune, Irundik hasiko gara gaur gube bai, gure korrika digital honetan. Eta, helburue da, gure mapa honetan, hiriburu nagusiz eta osera ikitze, gero beste txokoren bat edo beste prest dekogu. Baina, batez be, Mauletik, Donibane Garazitik, Iruñetik, Gazteiztik, Bilbotik, eta Donostiatik igaroko gara, Baionan bertan bukatzeko. Orduan ikusko duzue nahiko mapa txukune politxe deko lehen egiz izan, arrogoteko modukoa, ez? Korrikako leloak dino moduen. Eta, prest gauzenien, mendik esan dugun moduen, minutxu batzutara, bueltatxu bete mongo dugu, eta zer modu ez dana. Bai, eta, komentatu lehen Holanderrek esan duen bezala, komunitateak sortutakoa da, hau da, hiri bakoitzan dauden ikusiko dituzuen eraikinak eta, zerbitzeran ibili izan dan jendeak eraiki hoi izan ditu. Eta, ikusiko zute, hainbat daudela. Adibidez, Iruñara juten geanean Ziudadela ikusiko deu, edo Udaletxeko plaza, Bilbon ikusiko ditugu udaletxea bera, baita ikusiko du portua eta garabia. Garabi gorria nola izen hau, bakit izen badaukala eta? Garabi... Itxasoko portuko garabi gorria. Bastak itxuntze momentu existenteko negiz izan. Baina, eta gero baitare Ibertolola dorrea dago, Samamez ere badago, gero Donostin ere ikusiko ditugu, Hartzaionaren katedrala, Kontxa ikusiko deu, Anoeta, Kursalan albotik ere pasatuko gea, eta gehiago, Zugarramorditik ere pasatuko gea, ez da kapital bat, baina jendeak egin zuen Zugarramordiko herriska eta baitare koba, eta horre ere badago. Eta, beste mila eraikin daudenak, orain guztiak ezin ditugunak gaipatu, baina komunitatea pixkanaka urteen poderioz egiten joan izan dana. Bai, eta hori da, ez, gure asmoa,
aldogun bitxartien behintzet mapa hau hobetzen jarraitzi izango zen, torren korrikako beste edizio batzuntza bebai, ez? Eta holan, alik eta maparik politzena norbere txokoakaz, ez? Hori da lapurret bilatzen dugune. Bai, hiriburuek eraikitzie, baina aldi berien bebai, gure, ez, leku maitxiek edo, Minecraften eukitzie, da, mapa honetan betirako gordeta gotie. Berak, bingenek idatzi guta txatean, Karola da, garabio gorri horren izena. Manekin bai, zona zaukala. Bitxu, bingen hor da biltopera, zerrik asko. Bai. Eta bai, apurek izan bitxarengo dugune bado zuen, eta aurrera goaz. Bestela zingo gea eta norbait konektatzen bada, automatikamente... telegarra tengo. Hori, telegarra erraituko dugu korrikara bertara, eta jarraitu zala korrika egiten. Hortaz, zeuk esan. Bale, nahi dozu nien hasiko gara. Bota, bai, galaipari bota. Bai. Eta bueno, epatu behar dugune bai, ezta? Berton, Irunen gauzela, igual ez dugule esan. Bai, egia. Hau dala, eraiki dugun azkenengo hiri herrize, ezta, egiz izan. Hasiera marki azteko, pasan oin 2 urte Amurrio preste gendu moduen, baingoan Irundeko guberton. Orduan, azteko gauz, ja. Aurren txagoa, zenekok daroa lekukoan honetan. Eta tan ondo badoan betxet, aurren txagoaz. Musika ere badaukagu. Hori urteroko moduen, aurtengo edizineko musika hartugu, kartela preste dugu Minecrafterako. Eta maulera sartzen gabizia. Hemen, enekok pasar dio... Galaipari ez da, hori da. Galaipadeko, galaipadebil lehenengo. Hau, beti egin dugun korrikako bide berdina alda, osea, badakit errekorridua ezetz, baina esaten dut, berdina da, ez? Zeren hirietatik egin dugun bidea bentsat? Bidea aldatzen da, ze azken finean... Osea, esaten dut, bai, hiritik hirira aldatuko da logika, ez? Esaten dut, jarretu beharreko ordena, baina bide batzuk errepikatu ingo diela, esaten nahi dut, ez? Batzuk errepikatu dira, baina orte... Bilbotik Donostiara tokatzen baldin bada, 2 urtetan, berdina izango da, ez, bidea. Osea, ez da aldatzen, ez da egiten berriro rekorridua, ala? Ibilbide berri batzu sortzen dira, ze askotan, eta gaur ikustiko dugu bat, berezia daukagula. Itxasotik egingo duguna, ze azken finean, batzutan bizitza errealean egiten diran traiektuak oso zaila da errepikatzea edo ez dago bide hori eginda lehenagotik. Bai, eskenean, zerbitzari egin zalako pixkat, osea, hasiera baten etzan realista modura egin, ez? Ezan zan, hemen egingo dugu hiri hau, hemen hau, tal, eta orduan juntau da, Euskal Herri guztia dago sakabanatuta, eta ez dauka benetako errealitatean islarik, kenduta eraikin esanguratsuak eta horrelako, igual, ez, paisajearen zati konkretu batzuk. Hori, ez azkenideko Minecraft ikutu izango zana, ez? Ez dugu bain eskalan ez ebez, tamien komentan dauena, gauzak sakabanatute, apuret modu kaotikoan dauz, baina aldi berien bere sarmire deko bai, ez da? Euskal Herri honek, bere berezitasunetaz, da, bai. Eta eraikin batzu daude, bizitza realekoen antzekotasun bat daukatena. Hortaz, horiek ikuzutenean, zerbitzerean, zauntzute, adiez, Iberdrola dorrea garbi antzematen da, esatezu, joe. Hori Iberdrola dorrea da. Dorre hori gainera, pertsona batek ustet eraikizula osorik, eta bastante harrigarria da, dana handia ikusita. Heldu gara
Donibane Garazira. Iberdrola dorri berez, berton dikotez, justo honen izena ez dekot. Ze, bueno, sortzaile batzuen izenak apuntetan ebilina zamen, ez? Parte hartu dauenak horren mapa politxe ditzen, baina justo Iberdrola dorriena ez dekot amen. Bueno, orantxe Donibane Garazira iritsi gea. Hemen ere Donibane Garaziko arresia eginda daukau, eta baita ere arresitik ateratzen den zubia. Eta, bueno, Donibane Garazi barruan hemen, alako azoka moduko bat, ez? Garai bateko Donibane Garazi gogorazten diguna. Bueno. Orduan hau berez, claro, rekorridu egin dugu replikatu, orduan, oin gutxi gora bera ze egunetan goia? Korrikakoa? Galdera, na. Hortara, enaiza... Hori ez da guen, ez? Hori jazta. Etxeko lanak ez, ontsa korridu jaten esatia, ez? Eba igual, portzentaia edo. Hola. Azirantzean izango ze Irundik maule gertu dago, bizitza realean, eta Doniban ere erlatiboki gertu dago. Nik izango nuke korrikako lehengo egunean gehienez bigarren eguna ziran izango gehala, orain. Baina hori zaila da kalkulatzea, ez daukagu kalkulatuta, pena bat, baina bueno. Bueno, apuntatzeko, ez? Urrengo urteetarako, ediziorako. Hori da. Eta bueno, hemengoaz basoko ibilbide batetik. Seguruen nik Pirineoetako basoetan, Iratiko basoetan, Donibane Garazitik. Eta Iruñara bidean goaz, Euskal Herriko hiriburura. Bai, ganera Iruña oso politxeoko gule aitortu behar da, ez da bene arrokeritzen ibiltzearen, baina ontsi ikusko duzuenez, izeteko lako nik uste pasan diseinuan topera lanin ibiltziren batzuk, aurretik izan egon horren lan dute, baina leheko politxo geratu da. Eta bueno, amentxe, soineko basoatatik eta bar, zerkatzen, baina ja bertara heltzen apurka-apurka. Hori da. Iruña zertzen. Vale. Vale. Aritzek hartuko dau, ilidanek. Iruñan, Gernikar bate dara lekukoa, ez da zer pasetan. Berton gauz, lehenko ziudadelatik ez. Hemen udaletxeko plazara orain, iristen. Eta orain Iruña atzek aldera jungo gea, jendeak, zerbitzari hau leheno garai baten superbidentzia moduan ibiltzeko zerbitzari bat zan. Eta orduan jendeak, partzela geneuzkan hiri bakoitzean, eta jendeak, bere etxea eraikitzen zuen. Bere gauza gordetzeko, bere lobela jartzeko. Azken finean bakoitza bere txoko bat eukitzeko pribatua, ez? Eta hortik entzuaz, justu etxe hauek, jendeak Iruña. Adez galaipa dakit, bera Nafarra izanik Iruñan zaukala etxea. Eta bueno, giro politzien egiz esan, Eta orain, Iruña kanpoan alako azoka postu batzuk bezala, hor alako templu bat, ez dakite errealitatean ez duko zen edo. Eta justu Iruñako azkenengo eraikina ikusiko eguna, hemen irteeran, ezkerrean, Kirrixori, Iruñako kartzela egin zuten, hasiera batean zerbitzarian gezki portatzen zian jendea, kartzelan zigor moduan denbora baterako sartzea zan, baina ez ginean iritsi hortaraino, ez genuen berrik izan. Eta orain, hemen desbiderapena hartzen dugu, eta Gasteiz aldera bigatzen gara. Leheno hor zubi bat ikusten duguna, zubi hortatik pasatu gara, Donibane bidean. Bai. Baina orain, behekaldetik pasatzen gara.
Azken finean, esan dugu bezala, mapa ez da ordenatuta, orduan alako laberinto moduko bat erain behar dugu, bideek. Bai, trikimailuak. Hori, trikimaioak, hiri batetik bestera juteko. Honek zubiak eta danak eskuz egindakoa dira? Guztia dago eskuz egin da. Hobe? Bai, azkenik dute trampa pare bat alako eraikinek harin hauetzeko World Edit eta alako tres. Bueno, World Edit, ez? Hori da, baina... Bai, a ber, azkenengo zubia ikusiko deuna Donostitik zehara bidean, Baiona bidean zubi hori World Edit erabiliz egin genuen, ze ikusiko zute zubi exageratu handia dela eta. Epa, kontuz, landare horiek zeiten dut eta arantzak dauzkat eta. Eta bueno, sartu gara... Maulerrek Hori da. hartuko du. Eta bueno, Gasteizera Dobel iritsi, Maulen eskauz, Gasteizen gauz, hori da. Bueno, hemen ere Mendizorrotza egin da dago, estadio pila dauzkau, Bilbon, Donostin eta Bai. eta Gasteizen. Ez da, ustez bere garaian norbait hasi zela Iruñean egiten esangoet. Bueno, azkenien direz, eraikin ikonikoak edo ezagunek eta aldi berien errez eraikitzekoak, Orduen oso proposa alako mapa baterako. Eta ero etxe batzuk oso ondo, adibidez etxe hau norbaitek, ez naiz gogoratzen zeinek entzun, baina txuriak leiho kolorekoekin oso ondo dago egin da, ze Gasteizen horrelako etxe bat dago. Bai. Atentzio asko ematen duna. Oso ondo dago egin da etxe hori, egia esan. Hemen norbaitek McDonald'sare egin zuen. Oso lortuta ditu. Sí, Gamarrako McDonald'sa? Ez dakit. Autoa, hori. Ai, makauto dauka. Gure aldetik sartu zanean, Gamarratik, beti egon da hor. McDonald's, ni sekula naiz egon, baina, jo, Eta ero hau Buesarena, Ja. Baskoniaren Hori da. zelaia edo... Kantxa edo ez da izan. Kantxa edo nola esan. Eta bueno, Gasteizetik Estadioa izango da, saskibaloikoa. Hori da. Hori da. Eta... bueno, Gasteiztik erten, eta Zugarramur dira, bidean. Txiribuelta gazta dana. Bai, WMR raida 360 no-scopeak egiten, korrikan. Bueno, barrio aipatu behar ezta, korrika virtuala, Game Hautsa elkartiek AEK-gaz batera, abiatu daben proiektutxu da. Lehen urtitan gu bakarrik egiten genuen apur bete gure aldetik korrika sendotzeko asmoagaz, baina azken bi edizioetan okerespan hauen, AEK-gaz batu gara, euren babesa auki dugu, hau bideratzeko eta dana. Eta orduen, egitzen zen, azteko lagungarriz da, eta lehen komentu duguna ezekera baten bai, korrikantzako berotzeko, ondino, ize hilabetetxu bat falte dela, eta aproposa ez da, gurien ibiltzie, eta bentsete beste mota bateko ekimentzu hau etxia. Jon Gomez etxatean idazteigu Gasteizen rotonda falta diala, bai, egia da. Bide gurutze asko da, baina rotondarik ez dago egin da. Egin biako esan, igual hori World Editekin, batekin eta beste 60 euro pegatu. Pizkate realismoa emoteko. Eta mendik jartzen dugu basotatik, zelan ez. Laba eta guzti, baina basotatik. Bai. Laba tipikoa leno Minecraft zaharra zanean, baso batek zu hartzen zuna eta estenditzen zana amaiera arte. Mapa osoa erretzez izun. Gero konpondu zuten, ze
grazirik etzun egiten, zu mapa etxea eraikita, bueno, etxea eta gauza pilat eraikita zuzmezkanean. Eta ez zegoen modurik kortafuegos bat ditzeko? Zueten bat, o? Bai, adibidez, zelaiak kentzema zenun eta Hori da. harria jarratzema zenun. Aha. Bai, gero. Lan hori hartu hartzen nun eta gainera itxura Ja, pixatzen. hori zergatzen zina, baina, bueno, errealismo punto bat emote dutza. Bai, bai, Eta gero kontzientziatzeko eta hori, ez? hori da. Udako zute horrekin. Zuteekin. Ba, bueno, Zutiek edo zuterrak. Zela? Zutiek edo zuterrak. Ja. Vale, vale. Baina bai, Euskal Herri tropikala, Minecraften be egon leikela emoten dugu, ez? Bai. Hemen txe. Tan eskerrian ikusten dan zubisa. Ba, bueno, zubi hau pasatu dugu eta Zarautzera iristen nahi geha. Zarautzen ez dago gauza eraikin asko eta eraikita, ze hau oraindik komunitateak eraikitzen jarraitu behar du. Baina, bueno, halako famatuena dagona da musika Musika plaza hori plazan da. dago. Bai, bai. Halako kioskoa. Bai, bengo honetan oso handize. Meretako be ez da txikize, baina Minecraften ja... Ba, bai, Minecrafterago eskala oso handia dago egin da, bai. Enez gogoratzen dut keintzun, Zarauskoa. Garik igual egin gozun, ten inferno. Alaka handia egiteko, bai. Ba, bai, itxura dauka. Eta orain, abiatuko geha, horten da nobedadera. Zarauztik Bilbora joan behar ginen, baina ez geneukan biderik. Eta orduan, ba, itxasotik joan beharko dugu. Hori da. Upa batzuk, Wow. upa nire bai barrura. Txalupa gamen dauzkatzute. Hartu txalupa. Ole. Eta hemen, itxasoan zehar. Orio alde batera lagata. Hori da. Nik uste de slalom bezala, ez? Bi, Orioko portutik aterata. hori da, bi ikurringen artetik pasatu. Eta ja, luraspiko bideak ikusten dira hemendik, eh? Hori da, ja... Korrika... Oso, igual niro ja... Non dago lekukoa. Ez da egitez, Minecraften beste kutsu bet hartzen dugu da, korrikaz bagez ezik, hemen itxosotik Bai. dugu, ez txalupatan. Bai, bueno, Euskal Herrian nahiko... Ez? Jo, ba, ni pentsatzen doble maule, oza, zijoiala aurretik, eta alako batian bakarrik, eta esan dut, a ber. Bai, bueno, txalupanare baitare pixat enfokatu ginen Euskal Herrianakin, ez? Trainerakin, ba, bueno, nahiko kirol famatua Euskal Herrian. Hemen Karola, ez? Aritz? Bai, hau da, Karola. Txego, bai. Eta, bueno, Karola alboan daukau portua, eta portaura iritsiko gea. Eta hemen izango da aldaketa, lekuko aldaketa. Hori da, trainera txalupa dana geltzen dizen. Eta aurrera, Bai, zela esan, korrekaz. eskatzeko. Shift. Abaldatu da, Ale, aurrera. Eta Bilbon gauz. Bilbon gaudez, Damian, zure ordua da. Vale. Lekukoakin. Ale, Baldaukat, bai, aurrera. listo, iopa. Eurrera danean. Uf, ja nekatuta, Nekate, V bikoitzaren tekla, ja, No, meretako korrekalez. luze joan da. Negatuen behar da. Hori da. Hemen ezin da tugelik erabili. Ui, Ez. vale, hemen truko onda. Ikurriñak falta izan dira. Hemen dago, orain, zerbitzaria pentsau zenbat urte dauzkan, Igual izango ditu 7 edo 8 urte. Bug bat dago, hemen, zera, aterata, eta imposiblea daukau hori kentzea. Zein dagoen, doblauta dagoen hori? Halako bloke gorri bat zen. Bai. Airean, ez deu asmatzen kentzea hori. Ez que ez da bloke bat existitzen dana, baina ez dana existitzen. Eta hor dago, nik uste hori dala zerbitzari honen Buja, ez? zaharrena edo bai berezia egiten duna. Xarma. Xarma bat ematen duena. Bai, baina Minecraften hola diagonalian gauza bat, ez? Esaten zer da hori. Bueno, Bilbon gauz, baina Eta- berton dugu, ez? Durangoko landako Azoka. guni, azoka. Hori da, landako. Epa. Eta aurrerantzagoaz. Bai.
Da hemen ez da nikatzen, ubikoitzari sakatuz, Hori da, eta bueno, nanando doa. Bai. Hemen Bilbon, hau museoa da, arte Guggenheimez bestea nola da, bai, museoa. arte derretakoa. Museoa, Arte bai. ederretako. Venga, hor daukoze baita beste museoa. Aritz? Eskerretara? Bai. Bueno, batxuntza bai, hori argi dago. Eta bueno, dorrean nik uste dut Bilboko edozen puntutatik ikusten dela. Bizitza realean iaia ala da, dorrea, toki guztietatik ikusten dela. Baina hemen exageratu da. Eta pertsona batek egin zuen, dorrea, alucinantea izan zen. Bai. Egun batetik bestera agertu zen dorrea Bilbo erdian. Eta, bueno, Bai, bueno, ni betxet Denokan- esku ona Minecraften erakitzeko, baina batzuk larriko bai, esku ona daki, bai. alucinantea daukate. Bueno, holako hori ditugu, ez? Hori da. Ze gainera, behetik behintzat goiara ez da ikusten. Minecraften distantzia, rentizazio distantzia limiteak ez dizuzten limitea ikusten. Goaz, apurka. Bai, Oso ondia da hiri hau, eta oin sartuko gea, Bilboko metroan sartuko gea, Hemendik? eta, Hori da, horrela. Kea. eta magiaz agertuko gea Donosti sarreran. Iepa. Eta lehenengo, pasatuko dugu itxasazpiko lehenengo tunela. Alakoa falta dago esunetako korrekari, Ez, itxasazpiko Bai, izango baldin bazan bezala, Travesio honeko. nola da, akuariuma. hori da. Ez eman ideiarik, ze agian Bilboti Donostirare okurretzen zaio eta itea Hiperloop bat, Halako. ez? tunel hori da, hiperloop bat itxasazpitik. Iepa. Eta orain, ateratzea guaz. Eta oin, Eta, ikuko aldaketa. Donostira iritsitakoa. Agertzen danean, ez, Donostia. Naiz eta metro dago kanpoan, ez? Hori da, kanpoan. Hau ez dago kontxan. Ez. Oso, ondo hemen seinaliak eta dana, pare, zuaitzetan. Bai. Eta orantxe. Donostia. Eneko uste hartzen du. Edo, ez dakit, zendan? Bai, eneko hartu du. Hartu du horrela, barriro. Bueno, Donosti nik uste zute, alderdi eder, udaletxea, kontxa, hor igeldo, baita ere. Eta orain goaz Hartzaionaren Eliza azpiti pasatuko gea. Eliza hori gari infernuk egin zuen, oso osorik. Bera Oso bakarrik. Barrutik impresionantea da, ze handi da. Hemen, bendik agur bat gariri. Hori da. Eta, bai, gogoratu behar da, gariri lagatzen bajatzen Minecraften atzalde bat bakarrik, egiten dutula 4 granja, eta zerbitzario guztia moteldu, así que artista bada. Orduan, esan viajako hori, eraikitzeko zerbait. Eta hemen ano eta parea. Ba, gauzat esan betzute haritz. Horrengoan, hemen bentsat, errealekua txulo basate, Esko zarrua basate, Zelako hor logua. Samamesek zeukan txiki-txikisa, hola? Xume-xumia, eta hemen errealekoak kristonetako monumentua. Bai. Doña berantza jarrituko dugu, hori da. Bera, horretxe batzu daude, eta bueno, hemen kursalan albotik pasatuko gara. Kursalare bastante ondo dago egin da. Ondartza guzti, Astu barik horatzen geratzen da, baina badeko. Eta bera, zubiti pasatuko gara alako Bilbo kanpoalde moduko batera, hemen.
zubiaz barkatu, tunel haure berria da, egindakoa. Asmakuntzak, baina bueno. Eta leno pasatu gea, itxasontzietan, txalupatan pasatu geanean, tunel honein gainetik pasagea, uretan. Oriotik Bilbora egin degunean trajektu hori. Eta orain, justu azpitik, oinez. Bai. Ez korrika. Eta, bueno, nik ikusiko deun uartea, behin ateratzen gaenean hemen tuneletik, Bilbo kanpo aldean egindako uarte bat izan zen, ze jende pila bat sartu zen Bilbo eta Bizkaitik, eta, bueno, etxea egitea nahi zutena. Eta hasieraten Bilbon zauden partzelakin nahikoa etzen, eta hortaz, uarte artifiziala hau eraiki behar izan genuen, jende horrek bakoitza bere etxea egiteko aukera izan zezaten. Bilbola Dubai, ezta? Auskalo. Eta, ja, hemendik abiatuko gara, Laizter ikusiko dugu zubi handi bat. Eta zubi horrek ja Baionara eramango gaitu. Hori, eskuman dagona zer da? Ez daki norbaitek egin zuen alako etxe erraldoi edo gauza raro bat. Donkey Kongen gerli emoten du. Bai, gogoratu gara, bagarela Super Mario Champiñoi erraldoi bat, eta alako pare bat gauza mapan sakabanatuta, baita piramide bat, trampekin, kontu zibili. Eta orain zubitik ikusiko dugu Game Erantziaren logoa. Hori da. Hau logo hau urtekin zegoan, eta gero nikin nebana izan zen biratu. Diagonalian ipintzek. Politxo ikusteko, ez? Bai. Pareti be bai. Pam. Penia ez teko gule furgoa. Kamaritxako da Davidintzako. Urrengorako, Hori da. Zan berra da, jardun binela begira hori, baina bastante zaila zala. Hombre, eta batez begero koskak eta hori guztia, ez? Ze hemen kristonetako itxura hona, baina gero... Hemen ez dara errepideak. Trukoa zan zaldi baten itxura aldatzen zenula furgonetan. Baina bastante zaila zan egiteko lana. Ze turbua sartu da benekok, Bai. Hora ez zigarraituta gabiltz. Eta, bueno, Baionara iritsi gea. Hortandeko merkatu gazteko. Bai, Baionako azoka. Justu norbait orantxe iritsi da zerbitzarira. Ez da lekukoan txandi egin badugun, edo? Egingo dutza tepe indotza, jazta hemen dago. Haupa, inko. Alare laztai, orain korrika amaituko deu, sorpresatze dauzkau amaitzen degunerako ere, eta ero, minijoko dauzkau ibiltzeko, hor ja danok ibiliko geha. Eta hau, Baiona da, hemen jendeak ere, ikusiko ditugu jendeak egin zituen etxea. Eta hemen jentzea, bastante artista dago. Bate bat, norbaiten etxetik diamantea lapurtzen. Ze agertzen da txatean logrua lortu dula diamanteena. Hori, ez daukagu olako kutsak babesteko zerbait. Lero bat zegon, baino hori... Aritz, lehen komentatu duzun kartzelan kontua. Bai, irazten nahi da, Bai. Eta, ja, amaiera aldera ari gara iristen, Baionan halako gaztelu batera. Ez dakit egia zan ze gaztelu den, Baionako ze gaztelu. Baina
Hau uste bere garaien roboutek egin zuela, eraiki Ah. zuela. Ez nago guzti ziur, baina uste bera zala. Eta ale, korrika amaitu da, amentxe. Baiona ere itxigia. Mugara, bai. Eneko goraka dijoa, baina ez dakit nora Bueno, ez da txarra bez, arresi puntan amaitzi, ez? hori da. Sí, sin igual, ¿ah? Igual es. Bueno, Hori da, gaua egin da, eta orain, bukatzeko zuziri batzuk botako ditugu. Eta zuziriak, eskatzen duguna da, guztiok funtzeara, gaztelu erdira. Ja. Ber, hor dago zuziriak. Zerura behitzen mazu lander horri ikusiko dituzu. bai. Eta bueno, hau izan da korrika. Eta 2008ko korrika virtuala, lehenengoa. Pero laster, nire komentu dugunez, ez? Barrero nagusi zeri ekin izango ditzagutan batera. Baina momentuz gure ekarpen txikitsue, sumetxue dugu bertan, euskerie bideojokuetan sarien zabaltzeko eta euskeraz jokatu nahi dugule aldarrikatzeko. Hori da. Eta animatzeko jendea Euskal Herri virtualera etortzeko eta beraiek etxea eraikitzea nahi badute. Beraien etxea, beraien herri edo hirietan. Eta Beti daugatela hemen aukera. Game Launchia komunitateen be parte hartu gura bat zuen, hainbat bideo dauz, elkarte komunitate irekize gara, edo nok bere ekarpenak egin aldeuz edo zein modutera, ez? Beti bideo jokuekin eta euskeriagaz zer ikusi zedekin bitxartien. Bueno, hemen iritsi gara, ez? Txapelketak antolatzen, alako korrika virtuala eta bestelako ekimenak antolatzen. Bueno, izen dugu zuen bai, jokuek euskeratu lehen komentu dugu, ez? Komunidadiek hortan lagundu izen dugu, Google Game Launchetik be, ibi gara hainbat bideo joku euskeratzen. Eta alako lanetan parte hartzeko bidie, Telegram taldien, Discorden, gure webgunien, sare sozialetan parte hartuz izango zen. Orduan bametik gonbita lusatzen dutxu dugu, ez? Hurbiltzeko da gu egoteko. Hori da. Eta orain, bueno, Leicester arduratuko da Bingen mapa aldatzeaz, minijokoen mapa beste bada. Eta mapa horretara juten geanean, minijokotan ibiliko gea. Hori da, ez da minijokurik txapelketa moduen ez ezer, ondo pasetako da Hori da. bukari emoteko baino, ez, azkenien. Baina batzuk bez zuzurizekaz ondo pasetan da biz egizizan, ez da behi errasko egizizan. A ber, zuziria debalde dauzkatzu dunean, gustora pasatzen zu beti. Hori da. Ze merkeak ez dira Minecraften egiteko, gainera zuziri berezia gaigera botatzen. Potoloenak, esan dezakeguna. Eta, bueno, ez dakit Bingen entzuten nahi da, baina berak esan dezala zerbitzaria orantxe gelditzen. Bueno, korrikako zerbitzaria horra maituko deu, baina barruan zaudeten guztiok itxoi. Zeamendik zertxo eitera Bingenek beste
mapa kargatuko du, Hori eta beste mapan minijokoa daude. Zerbitzari berien berez, helbide berien sartuko gara. Hori da. Aritxamendiko txatien YouTubeen Nikolardi galdetzen, esaten ez totxola sartzen uste. Ez dakitz barriro IP helbide hori partekatzeko. Bale, ai, txoina, eske txata... Bai, nibe galdu injot, lehen horre Galdu egin dut, ez dakit Bai, zergaitik. Berriz hartuko nahi zuzenekora. Oraintxe zango izuet, Zenbakia... IPA, bi gauza izan daitezke Nikolardi, bat izala ezke. Jarri behar dezu helbide hau, zerbitzariana. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honak gu euskaldunak, euskararen lagunak atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta mira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo aforiko. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Haua bizi-bizi prest libergarriak, eskuz esku helmurik lertu ez darriak, argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, lurrarekin batera gira eta bira, kukukulu musu, kokoriko, euskararen sarea ez da eroriko. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira, hizkuntzak hiztunekin aberasten dira, kukukulu musu, kokoriko, algara batean edo afoniko. Olaineko txatean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean, ikimilik ilkirri, esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabiltza egin gurekin, elkar ulertu arteekin eta ekin, hizkuntzak ikastera bagoaz kanpora, zergatik ez herrian euskara ora. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Berton gauz ja barriro bueltan minijokuen mapi kargeta. Ikusten duzu moduen ja hau ez da Euskal Herri digitala. Eta guztet sartzen da bizela bai, berton ja ten eta erran izango da ingo dugun lehenengoa. Ial baten ikusle moduen jarri, ez dakitzera zena ditzen da. Zintezu, opez gaude da, guztet. Bingerek eman behar digu. Vale, zanengo txabalostan. Bai. A ber, Nikolardi sartzen den. Opa.
Ja jolasetan hasita daude, batzuk. Baina, bueno, ba, nire jolastu ingot orduan. Bai. Espaldi honetan jolastu barik, Bueno, espadakizuen zein dan helburu, nik uste nahiko horrek izan da, Fall Guysen da ibili garenok badakigu gitxi gora bera zertaz doan hau. Eta kauzi da, beraino ez erortzi, Holantxe, zapaltzen dugu zen blokiek, disagertzen doaz. Ontsu momentu, lau jokalaren hori zaben, bueltaka, eta saltoka. Orduan, baia, noraino eusten dugun. Eta batzuk ja, ez da eusten. Adibidez, ez dakitzoin, hemen ikusteko aukeri dikot, perfecto. Igual, Lander, ez gara jungo ja zeara. Beste txatera mugituko ja, jendea jolasetan ibiltzeko onena izango da, ez? Bale, ados. Ze bestela zoratuko gea eta partida kantolatzen da. Bai. Damian, bestera guaz. Aber, ba. Ba. Haupa. Hemen gaude, guztio. Aixo. Bueno, susnekoan gauz, baina ona Hori pasata da. gara, bale? Vale. Binke, jarri ezkunzu neire ope. Bueno, ez Hala. Bueno, irugarren. Tenet erran entzaute bai. Bueno, bestela nire parte hartuko eta listo, total. Esko, osake. Hori da. Baina zen ni jauzi nahi zala, ze pasau da. Bai, así que eran. Nik zaten nada, joder, que ni nago goian. Taina. A ber, Ertaina. Niko txatean idazten nahi du, honek balio du, Niko, ez dakiz sartuta zauden jada zerbitzeran. Bai, hor dago, A ver, Bale, Imko, bale. vale. Pentsatzet hori da. Pentsatu dela, I'm Nico. A ver, ertaina ordu nahi izta, bai. Ertaina, bale. Ez, izango da, I'm Nko. Hori. I'm Nko. Vale, ados. Bai, baina ez dut, I'm Nico, baina izango da, I'm Nico gaitik ez, baina, bueno, vale. Edo da Inko, ez que ez dakit, vale. Ez dakit, Nico Williams, igual. Zala ezke, bai? Ez doa hotxa jarri. Ez dago... Ze beste mini joko dau. Hau da, lehenoko bezala xe, lurra zapalduta desagertzen dela, baina mapa pixat handia hauan. Batzen ez aurreko alditin Niko dela superrona, Jazi behar digu, seguro. Ja. Bueno, momentuz eusten gabiz, Breka dauin beharra edo oinez junda nahiko alda. Oinez junda aldez. Ai, ama. Erori nahi zinio, betino. Hori batzutan baizu zertatzen da, bazabiltze tope, azkenengo solairon da esatezu, oso ondo noa irabazten, bestean abeian daude, eroitzen zea, eta eroitzen zea hiru pizza segidan. Hoi da gertatu zaiten da. Ai, nire Ba, igual ez dut iraziko ez. Hale, bi pizza segidan. Mian, barrio bera, Ni jazkreo solairoa no, ura ikustet beha. Ai, nire Hala, bera. venga. Vamos. Nire ureta. Nire bai. Bueno, Damian, ondo bili. Jatea, doble maler, Lander, Doble maulerea. eta Niko, noski, Niko bera, piso bat gorago zeon, beha bakarrik. Bueno, txarto. Nola lortzen da, kapa? Kapa. Kapa? Kapa ustet eskina, ez da izen bat urte uki behar dituzu Minecrafteko kontua, horrelako zerbait zala. Microsoftekora pasatzen bazera ere, kapa bat emate izute. Hori baitare. Microsoftekora pasatzen Vale. Orduan, Microsoftek kontua lapurtzen main baizu horrek ez du kontatzen. Ez. Oh, ja. Vale. Ibiliko gara bite zen?
Bai, beste Vale. jola zera. Ez? Arretorri Bueno, no. puntatik. Lau? Zer nazu? Tiki. Hartu zerta? OITC. OITC da, Oi. daukazute fletxa bat, arku bat fletxa batekin, disparatzen maezu eta fletxa horrekin jotzen maezu norbaitei, akatu itezu, puntu bat irazten duzu, eta fletxa bat berreskuratzen zu. Baina ez bazu asmatzen, fletxa galtzezu eta espatakin kunbertzea borroka egitea. Ja. Ja. GoldenEye, Golden Gun Hori bezala, da, hori da. Hemen klasikoa. Ara, Bueno, ze, non, etorri hona, non, Vale. ah, hontara, bingen, igual TP Genial, no. guztiei. Tiki. Vale, listo Vale. gauz. Vale, eta lehenengo mapan sartu. Epa. Ui. Ah, vale. da ria? Jokoa Joa, hasteko azteko bozkatu. bozkatu duzu. Bai, horrekin eskuineko klike ematen maio zute, partida lehenagotik azten da. Guztiek Hori, ematen hori. maia. Zatik idatzi du sorteon parentesi arten. Irabaziko gaitulako. Ja, seguru. No, ez dakit nun baiten nau. Ah, vale, itxoen, ja alge hasi. Bai. O, Dimauler. Oye, ma. Zer? Txarto. Osa, zuzeniko ikusten da bizenak nire ikuspegi paketetik. Flipingo da, Ezin da fletxa rekuperau bakarrik, O... ezin da fletxa rekuperau, Fletxa errekuperatzezu soilik pertsona atakatzen badezu. Abani banabil. Igual ez. Vale. Ah, Hene bada. bat ematen disparo hona zartu. Eskas. Anda, ja. Oh. Ai, ama. Mesedez, Lotxagarria. Zer da hau? Zatin autoki baten? Baina, responea tuiten zehala. Karo. Atatzen zaituzten nian. Bai. Amigo. Solo tú encuentras leña. Ah, vale. Puntu bezala egitea da. Mira, zenbat kostatzen da pertsona bat akatzea? Joder. Bai, pila, espatakin pila, klar, kostatzen. Nei. Ui, hori da. Niko niko esotil inorbez. Hildan hau. Baina, ikaragarri txarra, Hombre, por fin. Ezin naiz rekupero gala. Tiki. Joder. Ma. Aranda bire hartzen zoaz, Venga. Epa. Ai. Mauler. Atoz. Baina, zenbat Ue? golpe. Nei. Claro, ya sabéis palera saldi batera. Ah. Nei. Ez. Galaipa mesez, hemen duelu bat genekan. Pertsona alazar. Txarra. Ai, ama. Ara, usi zeneko atxeko lotxagarri da,
Mm. Pena. Ba, azkeneko jolasa ikusiko zute. Eso es, nik horrezio parte hartu. Bakoitzan estilo artistikoa eta eraikitzeko ahalmena izango du. Juzgatuko du. Epa. Ah, Hombre, Beste batzu baino, gehiago jotzen du ez, ostia. a ver, zer da lagazo hau, eh? Non daude 128ko tikeko serverrak. Ja. kontra gure gendu, baina ez kontra ez da euskeraz, así que... Lastima. Opa, Ostia, etorri honea. Oh! Utxa! bere també. Nik que si zen nun jausten dan ikusi behar dut, bestela oso ez du baliza. Lag pixa bat dago, ez? Tipoa bizkarretik metro batera disparatu eta fletxa atravesatu indio. Oi, Imkok hiltzaitu. hala ba. Imaginatzen baita ere, Sudanoko Euskal Herrian, baina ni 1500 kilometrora onda ez du launduko. Zati daukat ezpata beste alden, ze ostia. Ema. Joder. Inkok irazi. Berrizet, Vale, ba, azkeneko jokoa jongo ya, ze Build Battle pixkatzea da. Hau nahiko divertigarria zan. Ne Bai. ustez. Nire txatez etxarrena. Eta Build Battle, a ber, ba. Aka 45 bat gabe. Hau lasaia Aipa, bada, jolasa. Zera inda, Uste badugu Build Battle eta oite zen ibili. Vale, Miguel, lotzotik tezea zure habilitatea eraikitzea. Nire, bai, nik ez da jorrazten hemen, Simplemente Nik ez da. gai bat ateratzen da, eta gai horre dagokion dibujo bat egin behar dezu. Eta zen materialekin. Dana dauzkatzu. Kreatibo moduko bat daukazu eta material. Barkau, noa daukat jun beharra? Bingen, egin laizkatzu tepe guztiei. Ez, zetik batu ja gaude barruan. Ah. Dugu gatu. Egin, bestela. Noan daukat sartu beharra? Plaza nagusian zaudete? Build Battle izan da. Bale, itxoen, plaza nagusia jongo nez. Hemen txinau. Armea, bakarrik gaude sartuta bi, Ez dakit besteak ez dakit sartu. Nik Ez Zine Bai. sartu ingo naiz, Bat. 20 segundu daukazu sartzeko. Zela Bueno, geratzen azterroko. ikusle moduen bingen. Ezin da. Teko behar. Lander, zeuk ere egin behar dezu. Gero mundu guztien, amaitzen danean denbora, mundu guztien marrazkiak ikuste ditugu. Abozka. Así que eta bozkatu egin behar dugu, geure artean. Minecraften jolasten ez daben pertsona batek. Niri. Pardon, zer da? Ni erori Zer naiz. ingorakat? Irulegiko? Zer Hau da? botako bat, zean behar dezute, bozkatu behar dezute. Bozkatu. Kartelean sakatuta gai bat. Osea, esan zu gaur, korrika izan da, ez dezuela bozkatu behar korrika? Zeuna. Nola bozkatzen dut? Sakatuz. Kartelean bertan sakatuta. Hala, Gaia sagarrotegia. sagardotegia. Zema denbora daukagu? Bai. Laurehun da 70 segundo. Eskasa hau. Hau, benetan, oso. Pues, nola zen. Nik ez dakit Baina kreatibon gare, ez da? Bai.
Material guztiak ez daude. Itxoen. Bai, denak egon marko dira, eh? Danak enbarko litzatuzke. Vale. Ez que, inoiz ez dut kreatibon jolastu, ez. Da. Eta egan egin leike edo zerbait? Bai, Espazio espazio. Vale. Eta jaisteko? Shift. Control. Maius. Bueno, shift, zure shift. Bai. Nik kontrolen daukat. Bai, ni Blokean makurtzeko... jakiten za? Bai, aldatu leizketzu botoiak. Ze normalan bidejoko guztitan izaten danez. Bai, shift korrika Shift eta korrika egiteko kontrol bezala. makurtu. Ni zoratu iten Oi? izan hemen. Bai. Ni beti... Horrela. Bai, Ni Batzuk beti oso bakarri Minecraft. konzentrauta zaudete, Isisilik. claro, Ni bakarri Minecraftan jolastu ez. Hombre, Ezin da... Ridikulurako prestatzen. Bagara Ezin da nik bingen, bagara nik nahi dudan ezin da egin. Nik nahi dudan ezin da egin. Supetxe bingen betxet, ni sortzen abiena grabeta garatzen dala, zuri ez. Osa, prozesu osoa. Bai. 5 minutu behartzen dira. Tio, nola izena du. Euskeraz bak ez da ezea? Zua pizteko flint nola da? ni idea. Sugarria, ez? Horia zuarria. Ai, dio, zua ezin dute? Ian ez. Klarek, ez. Lava erabili bestela. Lava edo beste iluminatzen duen argi hauek. Kubo hauek. Bai, izan ez. Ere badago xua, iten berri bat Minecraftekoa, ez? Bai, Bai utziko dizu jartzen. ez dakit. Nola izena? Zua bentsat? Nean ikusi dut lehen, bidean norbete jarri du. Que suntsitu dut erdia, nahi gabe. Ai, ama. Hau desesperazioa. Lotxagarria. Animaliak ez dituzten jartzen. Ba, uste baino denbora gutxiago dago, Ni ez ditu Bai. denborarik ia zer egiteko. Ja 2 minutu bakarrik atzen dira.
Ba, Ba, nik ez dut topetan nahi otena, tio. ai, ama. Que va, ez dut topetan nahi otena. Pues nada, Minutu bat. Bueno, zuzenekoan ikusiko zute danok isili gaudela. Mhm. Nik uste danok kontzentratuta gaudela. Pixkat. Bueno. Eba. Bueno, hau zeinena da, eta ez behar du pixat, zer egin du, bestela. A ber, hau soportzen da, zala, hau da pertsona bat, bueno, ba, saiatu naiz bere forma voluminosa ematen, Ah, bai. eta hau da kupela bat, bueno, venga, ala, jazta. Azkar. Hau, alde hontatik behiratzen baduzute, goian botila dago, eta behan, ez, garagardo, oza, sagardo zera, eta horra parratetzen da, eta guzti hori. Ondo. Patxo giztik egin pori esalpen emateko. Bueno, Oda uste dut, landerrena. ez da bera esalpen Taktutza. ez da, uste. Betxetamendi pegitxu izkero, apurbete txukunitxio dela ikusko zetuzu, Eta, bueno, ba, argita garbi zer dagoen, ez? Hau nerea da, mentutena inoxidablea, bi kupel, Oste, ona. mailak bazkaltzeko, Ai, hemen parrilla indet, eta animaliak ez zizkin uzten jartzen, zen hemen behian nahi nituen jarri. Kupela zein da? Ah, inoxidable hau. Inoxidablea bornizkoa, eta beste biak Pues, kupel normala. inoxidablea izateatik eta ez segurezkoa, ala, suspenso. Egurrez gabe bazauden aduan, Ah, vale. Hau kupela. Ani hasiniko pela egiten baina. Ondo. Bueno, Horrelako basoak eaten baituzu zardotean bingen, txapelduna zea, Ez, hori zen kupela inteteko. lurreko kubua, lehen hori. Bueno, a ver, venga, pertsona tryharrak kupelan. zein du. Ono. Kupeleti zuzenean eraten ari da. Bai. Eta ze jarri dio, Pertsona bat da. pertsona bat da, isade. Beira. Baina, bozkatu inbarra da, bala. Bai. Ona. Bueno, Bat egin deu, Niko getani. Bai, laugarren gatu naz, Bai, txarto. puntuta. Bueno, ondo. Ondo. Bueno, Eiten dugu azkenego OITC bat mapa aldatuz, eta ja Ongi. hortu utzi. vale. Venga, bai. Vale. Baina ze, zuzenekoan baitare hau ematen izatela. Boi. Claro, mundu guztiak Ama, ikusi ja. du zure estilo artistikoa. Ondo. Euskal Herri guztiak egin ja. A ber, mapan bat hemen. Berez, nere pixel harta ondo zeban. Bikaina. Bai, irude eta dena zeuken. Den. Laba ibiltzen ja, 12. mapa. A ber, erretzeko aukera da.
Ozen? horrela. Nago garatzen zein den. Ah, bai, badakit bai. Eta bozkatu zeakin. Bloke grixo horrekin. Mhm. Mapaok ere dena dire egin da zerbitariko jokalaria bere garaian. Ah, bai? Bai. Zeu, no? Ara, Orduan, ostia, Hoi zera. Esen espero nuena, mierda. Hau zer da? IMAP. Hene bada. Etxoen, zatik ezin dut jo inor. Ja, ez dute jo inor. Ze hostia. Egia. Oin bai. Inda? Bai, ordaz. Bai, alda, bakarrik pixkat lageatuta dago la zerbitzu. Jode. Eske, aritzen mapa aukeratu duzu, bai? Gero gainea, botatzen dut, batzutan, fletxa botatzen dut, ez Oin, dut bai. inor jotzen. Bai, igual hoge ateratzen maia, ze... Bai. Labangatik igual. Ez ezke fletxa, geldi daun jendea disparatio fletxa eta ez da sartzen. Bai, nahi berdin. Jarri hor dezute txatean. Sí, merdo. ITC, lig. OITC leabe. Ados. Mapa normal batera bai, bien honena. Bo, bino ena batera, Barra jarri behar dezu lehenengo. Barra OITC, lig. Barra, OITC. Ah, hola xa. Ba, ez dakit. Basoa? Basoa, venga, basoa. Venga, basoa. 3 basoa. Hirugarren. Basora. Irazin dut. Ah, Kontsolatzen ez dana. Korri, ez dira morarik. Zein da, basoa, zein Basoa, da? bai, basoa. Hirugarrena, basoa. Hirugarren, ostia! Basoa, vale. Ez hemen koran zarete denak. Eman diogulako ja da. Listo. Ez da no gauz, ez? Non dago basoa? Goian eskoita. Vale, ya está. Vale, hona guarea, bultatzen zela, vale. Hori da. Ben aukeratzezunean onera ekartzen zaitu. Bueno, Muy bueno. orduan, hostia, handia da mapa. Bai, bai. Erori alna ezin, no? Ez. Ez nahi sartu. Inko ez dela sartu. Basu. Ez dut hemen sartu Ah. zaitezkela, Txitagon arren. Etorri. Ander, mapa hau zer da. Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Ahí está, guztiz. Kita. Kamuflaje bat Hori eta da. baina. Hola, bekoko basulota dago bai, kon. Alkarrakatu Tun, gara. tun, tun. Tururu, tururu, tururu. Bai zera, eman zaitut eta. Bai, nik bai zuri gero. Eta... Nere unibertsoan, bai. Gure pian ez balio, edo? Zendete zer puzkatu? Nere bihotza buskatu duzu, horrentxe bertan. Epa. Ai. Intxat arrizko espata edo izan barko zen, eski agurrez... Hemengo arazoa da... Zona bat akatzea nahiko zaila dela, oso handia dalako mapa, sin mas. Manilde baino beto nabila. Uste nuen beste bat zela, beste mapa bat. Que paso. Izenak ez dira, zero. Joder. Inkok lapurtuit. Se joden dezut. Beti azu jota. Jo dezut. De repente Inkok piston pillauzke. Bai. Bai, benetan. Dano fokus eitera, inko, ere.
Dani ondo nabilelakoan, jo, Bu. A ber, nire audioa gaizki jo. Ui. Itzen pixkat, mesedez? Bueno, hori, A ver, jozaitut, Vale. Ba, ni Bueno, pensari. fijo. Igual responetxerakoan mogido enbergara baiela bai. Igual. Bai, ez da. Hori bai, nez pata, ez du inorrakatzen, Epa, bingen... Ah! Ai, Kaka. hola. Ez nondik atera duzu gezia orain. Baizela. Ez da hiltzen, Ez, gorra zen. Hau. Ah. Bai. Ah. Jo, Batera da, badakizue, lehen zenbate izan da. Eta bost. Lehen hau bintzatu, eta bost. Ez da, eta limitea da, no denbora, Zenbat guazen ikusten da? bai, eskuian dau, marka hori. Bai. bueno, azkenengo no baina zer pasetan, ez? Hori da. Bai? Ai. Hola. Zergatik dituzu 7.000 gezi? Pertsona batek bueno, akatzen bazaitu, zeite du. Berriz gezia lortzezu. Bai, baina neri tirokatu nau, ez dit eman, eta beste gezi bat edera du. Eta horrekin akatu nau, what the heck. Igual lagan gatikan edo. Casualidades. Madre mía. Inkori. Hori. Ke ba, ez da zerreinik, Oiga, Hola! paliza ya. Bai. Cheats. Ez da gitxon, honegaz ja amaitxen nahi duzue? Ondo iruditzen bada. Bai, igual aminutziko duze, ja Bai, sortzirak pasabia eta, ondo pasata. Ondo. Eskerrik asko parte hartzearen, etorri zareten hori. Da, hortaz, ondo gonda, ia hurrengo baten jente gehiago biltzen dugun, da korrikainoko politxa baitzen dugun, bai? Bikain, eskerrik asko antolatzeatik. Bai, Zagui, etortzatik. hori zea. Honegaz, orduan agurre moten dugu, eta hori ze, ametik 2 urtetara ia barrio errepikatzen dugun. Da bitxartien, korrika nagusi zen parte hartzie falteako, ez da? Martxoak 14tik. Hasitxe, eurrera. Hori da. Venga, Ba, bueno, eskerrik asko. Bai, doi. Eskerrik asko zaindu. Aio. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika.